Dindandon, dindandon, bai, Gabon usaia nagusi da, eta horregatik bideoa urteko azkena da eta Gabonetako berezia. Asteburu osoan zehar, Kezan Gabonetako bola txapelketa. Laudion, herri eguberri ekintzak, Mari Domingi eta Olentzeroren etxola bizitatzeko aukera, tailerrak, ikuskizunak, dantzak eta gehiago. Larun batean, tailerrak, Artzinegan errusiar brodatze eta grafiti tailerrak. Okondon eta Laudion eguberrietako gozogintza tailerrak. Eta Amurrioko gaztelekuan Gabonetako eskulan tailerra. Lantenoko eskoletan Gabonetako marrazki lehiaketa. Hemen faktorian borbor topaketa feministak. Amurrion enekantak, txantreako erraldoiak eta magiaren gala. Okondon zu magikoaren lapurreta antzeslana. Eta kontzertuak, Artzinegan Gabonetako berezia eta Orbekon festia. Igandean Amurrion Olentzeroren ikastegira bizita eta sakera gerturatzeko jardunaldia. Eta zinema eskaintza zabala duzue, 4 pelikula aukeren artean. Amaitzeko, gogoratu hurrengo asteetan eskualde politonetan 11.000 plan moloi izango ditugula. Azoka, kultura, Mari Domingi eta Olentzero kale jirak, San Silvestre lasterketak, aurrentzako parke superdibertigarriak eta askoz gehiago. Badakizue, agenda info hau guztia gure webgunean duzue. Orain bai, danok prest gaude Gabonez gozatzeko. Jai zoriontsuak eta urte berrion maiteak!